salmenta prezioan 20% besteik ez du jasotzen, behera gore bai, toki askotan. Guk zerainen baserritarrai 85% ematen diogu eta hortik anabiltzen da gure proiektu, baserritarraien produktuak erosteko, ekoturistak eta bizitarik eta ekartzia, eta gure produktuan baloria kontutan hartuko duen jendia ekartzia, hori herri proiektu oso baten barrenen planteatzen da, eta azkeneko urte hauetan lantzen nahian proiektuan nire ustez etorkizun handinekoa hoxe da, lur funtsa edo gure seguruna iparraldian lurtzaindia izen hartu duenak gurean gorde lurrak izango dianak. Hau da, gure kultura eta gure izakera gordeko dutenak eta etorkizuna aukerak emango dizkilenak, ezta. Garbi dakau lurran jabego publikoa dela etorkizuneko aukera bakarra eta herri txikienetan zer esanik ez. Momentu honetan, gerotan nabarmenagoa da, kanpotikan arautzen dela lurraren erabilera. Europak esaten du zer egin behar dan, Madridek esaten du zer egin behar dan, Gasteizek esaten du zer egin behar dan, Gipuzkoako kasuan Donostia diputazioak esaten du zer egin behar dan, eskualdeta jote bali magia ere herri handik esaten dute zer egin behar dan. Hau da, denak edia legiak, dekretuak, arauak sortzen, eta orduan iristegia herrita, iristegia toki txikietara, komunitate txikietara, eta ez dago arautzeko aukera handilik, eta orduan guk ikuste deuna, da arau hori aurre egiteko aukera bakarra da herri proiektu indartsu eta sakonak edukitzea. Horretarako lurran jabegoa garrantzitsua da. Momentu honetan, Gipuzkoara etortze bali magea, Gipuzkoan lur jabego publikoa oso urrila da, 19. mendian herri guztik lur gehienak saldin zituen, eta momentu honetan diputazioz kanpo herriek daukaten jabego publikoan kopurua parregarria da. 100% ere ez da iristen. Zerainen momentu honetan herrian 17% da publikoa. Eta urtero 2% erosten nahi. Hor gure indar handina momentu honetan hortan inbertitzen nahi. Horrek esan nahi du, oso urte gutxitan etorkizuneko proiektua garatzeko potentzialidadea handi bat eukiko dugula. Ez dakio guain dikan oso ondo zer egingo dugun, baina atzetikan datozen zera indar gaztiei atiak irikita guzteko aukera handia ematen digu lurran jabego horrek. 3 arlotan egian lanian, batetikan ondaria, guretzako oso garrantzitsua da ondaria. Ondaria da ingurumena, ondaria da biodibertsitatea, ondaria da gure aurrekoek sortu zuten paisaia kulturala, nola landu zuten lurra, nola bizitu izan dudian milaka urtetan zera indarrak horreta hor dauden arrastuak lurrian daude. Gure kultura, gure historia, zer izan gehan, gure identitatea, gure autoestima. Beste alde batetikan ekonomia, garbi dago, nekazaritza, abeltzantza, gure kasuan hartzantza da garrantzitsuena, baina baita ere sagardua, gure etorkizuneko proiektu importantenak gazta eta paisaiare eta sagardaren paisaiak izena izango du. Hor daukagu baita ere protoindustria, hor daukagu basua, basuaren etorkizuna, kalitatezko zurak lantzeko aukera, biomasa. Eta beste alde batetikan gizartian ikuspegia, batetikan zerainen bizidan eta ingurun bizidan jendiantzako bizitza kalidadia, zaindutako paisaia batian bizitzeko aukera izatea, inguruan, ingurumenian, eta baita ere lanpostuak sortzia. Lanpostuak bai nekazaritzan, bai bizita pedagogikoetan, bai turismoan, bai, horri lotutako lanpostu duinak eta iraunkorrak. Guretzako iraunkortasuna ez da orokorrian aipatzen den hori, ez da hemen hasieran esan da bezala, ez da elikadura buru jabetza baita Monsantok ere erabiltzen du, leheno ikerreko goratu hasi eguna, ez? Iraunkortasuna edo sostenibilitatea ere berdina gertatzen da, ez da? Iberdrola edo Repsolek erabiltzen dituzten terminologia. Eta guretzako iraunkortasuna oso garbi dago. Iraunkortasuna da lur batek, toki batek, eskualde batek ematen duna, produzitzen duna, bertan gelditu daila, ez da? Ez daila kanpora atera. Ez daila kanpoko jabeen eskuetara jun edo kanpoko enpresetara.